Aitaren eta semearen eta Espiritu Santu izenean. Amen. Jauna zuekin. Ongi etorri gaur dugu egun handia hemen Gorritin San Bartolome. Han dugu badu lastana bat, kurtinoren lastana, kendu zioten azala hiltzeko. Eta badago ere deabua kateatua. San Bartolomeekin gure deabua, gure bizioak kateatzen ditugu. Lehendabizi, aitor dezagun, perfektuak ez garela. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jeko zizaltzuan, eta gure pekatu barkaturik eraman gaizala betiko bizaran. Aintza, aintza, halleluja. Aintza, aintza, halleluja. Aintza, aintza, halleluja. Abestu jaunari. Egin ezagun ondoiz. Jainko jauna, sentutu zugugan, Bartolome apostula zure semearekin bat egin zuntze dela jala. Eta egizuaren ondoizen zure litza izan dadila munduaren saloraren sakramentua, Jesukristoren bitartez. Amen. Entzun dezagun Apokalipsis. Apokalipsia liburutik aingeru batek esan zidan, zatoz, emazte gaia erakutsi behar dizut, bildotsaren emaztea. Hartu ninduen aingeruak eta mendi haundi eta garai batera eraman ninduen espirituz, Jerusalem hiri santua erakutsi zidan. Zerutik, jainkoagandik jaisten. Jainkoaren aintzaz dizdiratsu. Haren dizdira, harri bitxi eder baten antzekoa zen. Jaspe harria bezain gardena. Harresi sendo eta garaia zuen, 12 atekoa, eta ate gainetan 12 aingeru eta 12 izen idatziak. Israeldarren 12 lehioen izenak. 3 ate ekialdera zeuden, 3 iparraldera, 3 hegoaldera eta 3 mendebaldera. Hiriko harresiak 12 oinarri zituen, eta hauetan idatziak bildotsaren 12 apostoluen izenak, jaunak esanak. Kanta jaunari, lorgozira, egin arraitzu, zure fededunek agerdezatela jauna, zure regezaren bikaintasuna, kanta Felipek Natanael aurkitu zuen eta esan zion: Moisesek legearen liburuan eta profetek beren idazkietan
apaitu zutena aurkitu dugu. Jesus, Joseren semea, Nazaretakoa. Natanaelek esan zion, Nazaretetik atera ote daiteke ezeronik? Felipek erantzun, zatoz eta ikusi. Jesusek Natanael beregana etortzen ikusi eta esan zuen, hona hemen egiazko Israeldarra faltsukeriarik gabea. Natanaelek esan zion, nondik ezagutzen nauzu? Jesusek erantzun, Felipek zuri dei egin baino lehen, pikupean zinela ikusi zintudan. Natanaelek erantzun zion, maizu, zu Jainkoaren semea zara, zu Israelgo erregea zara. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zitundala esan dizudalako sinisten alduzu, handiagorik ere ikusiko duzu. Eta esan zion, gainera, egiaz diotsuet, zerua zabalik ikusiko duzue, eta Jainkoaren engeroak gora eta behera gizonaren semearen gain. Jaunak esana, eskerra zuri jauna. Eseri. Bueno, fede izatea da eseri egotea bezala. Zutik ongi, baina jarrita, eserita, ze gustora bai, Azkaltzeko zutik gaizki, bai? Behar dugu hori, perpendikular egotea, bai? Bueno, eta aurki guztiak baditu lau hanka. Ikusi duzu, lau hanka. Bueno, gure bizitzan ere, fedea izateko, ongi izateko, lau hanka behar ditugu. Lau hanka. Lau gauzak arruntak, txikiak egin behar ditugu. Lehenbiziko, azkenean Kristau izatea da, Kristorekin harremana izatea. Orduan lehenbiziko, Jesusekin hitz egin, kontatu gure gauzak, behin egunero minutu bat. Oto hitz egin. Bi lagunak, hitz egin behar dute, eta kontatu gauzak eta gu Jesukristorekin gauza berbera. Lehenbiziko hanka, oto izan. Bigarren hanka, bi lagunak, WhatsAppen bidez hitz egiten aldute, baina gero, zer egiten dugu festetan, jaietan, zer egiten dugu? Elkarrekin afaldu, edo bazkaldu, edo gero, piskolabis bat, elkarrekin egon. Eta Jesukristorekin ere, behar dugu elkarrekin egon. Eta hori da meza, ona etortzen gara, Jesukristorekin egoteko. Jesukristo sartzen da gure barnean, zer garrantzitsua den hori. Hirugarren hanka, Jesukristo ez dago bakarrik mezan, ere beste personengan dago, bereziki behartsuengan, sufritzen dutenengan. Eta aurkitu behar dugu ere, Jesusen presentzia, besteengan. Eta horregatik, hirugarren hanka da, karitatea. Ona etorri, eta gero kanpora, edozein modutan portatu ezin da. Orduan, karitatea besteen ganako laguntza. Eta laugarren hanka, denok baditugu gure akatsak, laugarren hanka da, noizbehinka, urtero, onartu pekaturo garela. Eta Jesusen barkamena jasotzea. Hori da, konfesioa. Lau hanka horrekin, Kristau izaten gara. Eta eserita gure fedeak laguntzen gaitu. Gure fedeak, esaten digu, azkenean bizaren zentzua. Bino, auki hau,
Ez du izaraldea. Ze garrantzitsua den, pues hori, hau bezala, hemen, eroso, eserita, bai? Behar dugu bizkaraldea. Eta zein da, zer da bizkaraldea gure fedean? Bueno, pues, horregatik, ospatzen dira San Bartolome. San Bartolome apostolu bat zen. San Bartolome Elizaren irudia da. Behar dugu beste laguntza. Ez gara frankotiradore batzuk. Ez. Gara elkarte bat. Eta edozein gauza egiteko, pues, behar dugu elkartu. Festak egiteko, behar dugu gorriti osoa elkartu. Pues gure fedea bizitzeko, transmitzeko, behar dugu Eliza, parrokia. Eta horregatik, bueno, pues, ere, egin dezagun komunitatea, egin dezagun komunioa. Ez gaude bakarrik hori esaten digu San Bartolomeren irudia, San Bartolomen historioa. Bueno, eta orain zutik, pues, eskatuko diogu jaunak gure beharra. Eta bizi eskarezagun, pues Eliza osoren alde. Jesukristoren bidea zabaldezan mundu osoari. Eskadezaiogun jaunari. Bere agintearen alde, gaixo daudenen alde. Eskadezaiogun jaunari. Gure munduak baditu hainbeste eta hainbeste arazo, eskadezagun pakeren alde, injustiziaren kontra. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta zenbat, arbaso, hemen gorritin, ospatu zuten festa hau, egun honekin. Pues eskadezagun gure difuntuen alde. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Hau dena eskatzen dizu Jesukristoren bitartez. Amen. Eseri eta abez dezagun. guztie batean Eliza osoaren oparia, jangoikari eskaintzerakoan. Bartolome apostolu datzoren egun ospatzean apalik eskatzen dizugu jauna, haren ondoizez iritsi ezagula zure laguntza. Beren izenean eskaintzen bait utzi zugu gorespen oparia. Jesukristoren bitartez. Jauna zurekin. Eta zure
betiko hartzai horrek ez duzu bertan bera uzten zeure taldea, baizik eta zure abesteak zaintzen duzu beti, zure apostolu datzuen bidez, hauek zure semearen ordezkariak dira, zure hartaileari hartzaitzen zuzendari izateko emanak. Horregatik aigeru, eta goian gerekin, eta zuruko talde guztiekin, zure intzari buratzarra hau beti eta beti abesten diogu. Santutasun guztien iturri, santu egizkizu bat aurrik barriak zure espiritu izurizko Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta gol guretzat egin dira. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zehoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango den. Afolondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta dan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Eta balik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak arten jurno, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan duan jona, mundu guztian zabaluri dagoen zeu berizan.
Eramaztu maitasun osora, Leonurita Santorekin, Florentzio Guztianarekin eta Elizgizon guztekin batean. Gogoan izan jauna. Bizteko itxaropenea bagian gure senideak eta hildako guztiak, bereziki gorrikiko hildako guztiak, aritzazu zuen aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren guk guztio betiko bizitza irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Birjina doaksuarekin, San Jose, bere senarrarekin, San Bartolome, gure zainariarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan, zure ariskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Unen bitartez, honekin eta honetan, zuri gaita, jaiokoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haitza guztia, izalditan izaldi guztietan. Zapazak egin duen gutxiari jarraituz, pozer beterik kanta dezagun, gure aita, zerueka, zenana, santu izan beti zure izena, eguak berri zure reinoa, egin berri zure magia, zeruak bezala lurrean ere, ema ikustu gaur, egurontzako ogia, markatu gure zora, guk ere ezkortunei, markatzen diregu ezkero, eta ezaztu ziren ardian erotzen, baina atera gaizazu, gaitzetik. Atera gaizazu jauna naiz guztietatik emaiguzu pakean den egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuen nire bakea ematen. Begira, zure elitzaren sinesunari eta ez zure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zuritzari bakea, eman batasuna, errege bizi baizirak izaldi, eta izaldietan, jaunaren bakea beti zuekin, emaio zure bakea elkar. Jaunaren bildotxa, zuko pekatua, erroki jauna, jaunaren bildotxa, zuko pekatua, erroki jauna, jaunaren bildotxa, Hona hemen, jaunaren bildotxa, hona munduko pekatua, kentzen duen. Zoriontsua jaunaren nahi gaitua. Jaunari ez nahi zinon, etxean esatzeko, zuetan. Oh
egin dezagun otoiz. Betiko zoren agiri hartu dugu jauna Bartolomeo Atxoren egun pozgarri honetan. Izan bekigu arren, oraingo eta geroko biziaren laguntza. Jesucristoren bitartez. Bueno, pues nada. Después de la misa, la mesa. Ahora, orain, pues, itzeko dugu elkarrekin, pues, pixkot bat, pixkolabis bat edo zerbait jaten. Jauna zure